Beotibar pilotalekuan Miguel Soraren omenezko laugarren Ogiberri txapelketako 6. jardunaldia jokatu zen asteburuan. Juvenilen partidan Esposito eta Arangurenek markagailuan alde handiarekin garaitu zituzten Gartia eta Pedro Ruiz, 22 eta 9 utzirik markagailua. Partidu oso lehiatua izaten hasi zen, baina Arangurenen segurtasunari eta Espositok eginiko errematei esker aurrera egitea lortu zuten. Espositok erremate bidezko 9 tanto lortu zituen eta 2 sakez, Arangurenek berriz pelota bakarra galdu zuen. Promesen arteko norgehiagokan, Prado eta Iruretagoienak 22 eta 20 garaitu zituzten Apaolaza eta Urizar. Bi aurrelarien lana azpimarragarria izan zen erremateetako asmatzengatik. Pradok errematez 14 tanto lortu zituen eta 3 sakez. Jon Apaolazak errematez 8 tanto eta sakez 2 lortu zituen. Elite mailan Ugalde eta Kastillok ez zuten garaipena eskuratu Errandone eta Martinezen aurka, amaierako markagailua 22 eta 19koa izanik. Emozioz beteriko partidua jokatu zuten. Bi aurrelariak erasoan arin ibili ziren eta beraiek izan ziren partidua heldu zutenak. Errandoneak erremate bidezko 6 tanto lortu zituen eta 7 akats egin zituen. Ugaldek berriz errematez 9 tanto lortu zituen eta 6 akats egin zituen.